Goizaldean gertatu da erauntsi handiena. Baztan ibaiak ezin izan dio eutsi emariari. Urak ondoko kaleak hartu ditu eta etxe, garaje eta saltokietan sartu da. Kotxeak, jostailuak bailiran, batetik bestera eraman ditu. Erakusleioak apurtu eta bidean topatu duen guztia hartu du. Udaletxea, liburutegia, zaharretxea, igerilekua, etxe asko inkomunikaturik gelditu dira. Elizondoarrak ezin sinistu begiratzen zioten uholdeari ura belaunetatik gora zutela. Nik ez dut inoiz halakorik ikusi. Tabernan ere sartu da kale untan sartu da nik uste toki guztietan eta gure tokatu zaigu bai. Hanbaitze ur sartu da. Problema du hartzen soriak eta dena inundetu egitu hotelekoak eta eta motorrak eta dena fastietu izin die kamarak eta ikeragarri, hau estu nigolako izautu. Pena maten du, barkatu. Zorionez, erauntziaren orduagatik akaso, goizaldean, ez da kalte pertsonal larririk izan. Larrialdietako zerbitzuko urpekariek zaharretxeko langile bat atera behar izan dute bertako sototik. Igerilekuko langile bat txalupaz atera dute eta liburuzainak ere laguntza behar izan du. Goiz erdian, ibaiak segundoko ia 250 metro kuadro pilatu ditu, ia 4 metroko altuera. Horregatik, Baztan bailaran larrialdien lehenengo maila ezarri dute. Goiz erdian, Javier Morras, Nafar kontseilariak agerraldi berezia egin du Elizondon bertan uholdei buruz hitz egiteko. Txarrena pasadela esan du. Eta hala dirudi, eguraldiaren iragarpenak dio, orduek aurrera egina hala euria gutxitzen joango dela eta arratsalderako erabat atertzea espero da.